txirrindulari guztientzako Bizkaia zonte 111 protagonistas. Egun amaika txirrindulariak bertan ja tropela osatutako kaputoa udal ordezkari eta erakun ezberdinetako ordezkariekin batera aterako dago argazkia hortxe ditugulako aipatutako ordezkariak, ahí está Maide. Badoa, zeunda maika txirrindulare, 140 kilometroak osatuko dituztenak. Lan handia izango dute, baina aurretik egun polita, bizikletan ibiltzeko, egun zoragarria. Horri guzti dugu Demi Boledin SD taldeko txirrindularia orain dela 2 urte irabazi zuena. Ane Santesteban ere prest da, errenteriago 33 urteko txirrindulari handia. Laboral Kutxa Euskadi Fundazio taldeko txirrindulariak ere zerresana emango dutelako aurtengo ekitaldian eta ikusten duzuen bezala azpiegidura guztia ikusiko dugu. Talde ezberdinetako